Bueno, Markinako Carmenak eta noski, bost baietz hemen. Eta bai, bagakita askok pentsatuko duzuela. Julenek ulertzen duen hemen euskera. Aleginak ingo ditu dintzat. Bueno, hementxe azteko kuadrilla bat. Ze, denak morea eta zu beltza, ze, ardi beltza. Beltza bat zurilla. Da, zeba, kamiseta beltza. Ardi baltza. Lehenengo topo dut nadarako. Igual nagusia, amigo nagusia da. Eta izango igual. Nagusian da. Ze, bazkene prestatzen ez da? Adigas, pinta derra du bintzat. Baina, bueno, alare, jende asko horre sukaldean aditzeko. Bakarren baten ebadu gurekin lehiatu, borbaiotzen. Bidene bar, diru pixarra tirabaz eta gero tragoak eta ordaintzeko. Adibidez. Presa zaudete edo. Ale egin geu. Bai, super zaude bentsat. Bueno, egin geu, aldeuna. Bakarrik edo normatik laguntzekin. Horrek... Bai, presa dago laguntzeko. Eskapan dabe. Torri, zo laguntzeko, torri. Venga, betxe, jazta. Pipa. Diktadura, korta izaten bezala, diktadura. Pardon, bost baietz, bai. Ale egin bai. Bost baietz, eta bueno, txikotak. Hasiko gara? Izenak? Andoni. Andoni eta? Ales. Markinarrak ez da? Markinarrak. Bale, eta zuen euskerien nolakoa da? Markinegu. Kagoela letxe. Bueno, alegingo da nahi zeu lertzen behintzat. 5 minutuan, torri. 5 minutuan galdera egingo izkizuet eta alegindu osbatzen. Jakin duzure perfecto, eta bestela kuarriakana joan edo jende asko dago. Ados? Hasiko gara. Denbora, zein da panda hundiaren jatorrizko herrialdea? Txina. Denbora. Bai, oso ondo, 20 euro eta 3 segundo besterik ez. Ondo, zena, ondo. Pipa. Ondo. Ze, jakintxo alda? Bai, argixea. Argitea, orduan, beregan bauzu konfiantza. Bai, tope. Vale, eta zu beregan? Beregan gitza. Jabazten botiki. Bueno, txikota hau zer da, zuen peña edo? Bai, kuadrillan izena. Kuadrillan izena, eta txikota hitzak zesan nahi du? Portun barku lotzeko botetan sokia. Bai, oia txikota ba? Adi nire ondoren. Orduan zuen lotzeko betik ate motzean bazpare. Alegin Edo soka motzean, ez? Venga, denbora, zein izan da Brasilko mundialeko urrezko baloia? Messi. Bai, Messi, seguro? Bai. Denbora. Zo, baldak izuen hola esaten den txinataraz Cristiano Ronaldo? Katsi Messi. Katsi Messi. Bai, Messi, oso ondo, bertze bai euro, berriz. Daka, berrogei. 10 segundo besterik ez. 10 segundo eta 40 euro. Daka, martxa hontan, paella ez, maritzua prestatu hor dizue. Jalan segitzen bada. Venga, denbora, nor da PSOEko idazkari nagusi berrilla? Barrixe. Berrilla, quieto. Zumutxo, bozera baina. Politika, pesoeko idazkari. Hor, Madina horre ondo zen. Madinan, eta Iru zauden. Iru hautagai, bat heldu eta beste bi gazte. Pesoeko idazkari. Madina, guapua, deitzen zuten eta ero beste bat pixkat heldua. baloncesto jokatzen horrek. Bai, nor? Estudiante zen hor. Ze... Irabazi da bena. Bai, abi hori zekie. Bai. Pedro Sánchez. Pues venga, arran. Quieto. Gudari. Pedro Sánchez. A ver. Ya. Pedro Sánchez. Denbora. Ze, Peño. Pedro Sánchez. Pello, Pedro. Pesoeko izen da zuzte. Eta euskalduna. Pello, guretzat, Pello. Ez? Pello edo, lako zen zerrez. Pedro, Pieg, Pedro, Sánchez. Esan da. Vale, bai, Pedro Sánchez. Gaga. Bueno, 60 euro. Oain ikan ez duzen minuta hortu. 51 segundo besterik ez. Venga, jarraitu behar dugu. Quieto, ondo. Bueno, zuekarrila ezautu guztu, ondo. Pedro Sánchez izena bota duzu, oain bertze izen bat. Denbora, nola ditzen da Markina Semeingo alkatea? Churruka. Juanjo Churruka, bai. Denbora. Churruka fijo. Juan José Churruka, alkatea. Bai, ondo. Berriz, ondo. 80 euro. 58 segundo besteik ez. Bueno, jarretu, denbora. Nola ditzen da Gatibu taldearen azken diskua? Gatibu. Alkanderie. Hori ez azkena. Zuzeneko da azkena. Venga, bota galdetu. Bixi. Mucho. Zazpi kantoietan. Eskerrik asko, zazpi kantoietan. Denbora. Seitxera, Geldi. Ordon, zazpi kantoietan. Seguro. Eta beste ere bat ezagutzen alduzuen. Nik, Har, bota. Zazpi guztien nahiatek. Har, bota, abestu. Zazpi guztien nahiatek, abestixe. Bai, bota, venga. Bota. Oinen nervioso. Bueno, erantzun, zuzena, ondo, bertso euro.
Venga, pentsatu pixka, pentsatu, abestia. Bero, abesti. Gero, vale. 100 euro, ezta? 100 euro, bai. 100 euro, Ondo, bat eta malau. Oaine galdera politxo. Bota kaldaiora, tak. Baratera. A ver, inbardio, a ver. Matematiko da, osak, ez da problema. Matematiko ez zu? Adino titulu. Zuzendari, Tori, matematikoa dela. Bueno, zuzendarik dio, bueno, Oye, presiño edo zugan konfiantza gutxi. Ze gauza bada gailukin, takataka, baina gero lurrian eta agarria zerituko aizanen. Bueno, nahiz eta ez den batera ez zaila, Vale, prez? Nik botako izut eragikita matematiko bat, zuk hemen jarri, eta gero emaitza, desarrollo behar dut jakin, bale? Gaina, emaitza bakarrik ez du baliko, Nik behar dut ikusi nola egiten duzu. Ados? Prez? Lehenbiziko parexunta hartian, Demora, ireki parentezia, 1197, zati zazpi. Itxi parentezia, eta gero, gehi, 3.204. Venga, bota minue, hasi. Gure markinarra matematikoa omen da. Baina, venga, animatu guztio, venga, haupa. Hortzen David. Gauza bada itxian, lasai, gailuekin, baina gero hemen, amigo. Naiz eta, bueno, tia, bai. Nabaia matematikoa dela, ondo dijoa. Bota. Iru mila irurun dolar toz. Denbora! Txote gari, txale bero bat! Horik, gariona, ondo. Ordon, mila eun talaroita mazazpi, zati zazpi, iru mila berreunta malau. Azkenen emaitza, iru mila lauta bost. Ziur. Bai, seguro, zalantzari gabe. Hori ondo da. Ustez bai. Bueno, ez du matematikoa baldin mazia, ni nor naiz ez ez esateko. Bai, zuzen! Jaka! Eunta bai euro. Zenbatu, ondo zea zenbatzen, ez? Aitzongi. Jaitxon 2 minutu. Bat eta 59 segundo. Eta horrela 5 minutu dia. Bueno, hau jakin beharreko datua da. Eta jakin juntzue. Demora, zertaz osatuta dago giza gorputzaren 175. Ure. Bai? Bai? Demora. Bueno, markineko jaietan, Alkola. Ura ere, alkola izango da segurazki, ezta? Ure. 75, ura. Bai. Odola barne, noski. Likidua. Bai, Edo ura. Agua. Agua, ure. Komponente agua, bai. Komponente ure. Bai. Bai, ura, oso ondo, txaka. Euro. Horregatik konkista horrian, guk badakio jendik, ahuntzen alditula, ez da izen bat egun, jangabe, baina ez da jangabe. Ze orduan gorputzak ezpadu liko durik anitzen da blokeauta. Geratu, orduan oso Oso eratu. Datorren urtein konkista dela. Bai? Gorralda. Gorra. Gogorrari bihune da, mentu joan. Zea, batzet, bita 6 eta 140 euro. Ondo, Ondo izate. Apartxu batek. Gelditxu legeo, ez? Ez, 5 minutuak agortu behar dira. Eta gerokoak, bale? Bueno, zuek zinea eta ezautzen alduzu bai. Gustoko. Duela oso gutxi gertatu da gauza bat, hemetxe leku batean, Onjarbin, eta berria irakurri duzen. Demora, Hollywoodeko zein aktorek parte hartu du musikari bezala aurtengo Hondarribiko blues jaialdian. Hondarribiko blues jaialdian, aktore bat, Hollywoodeko aktore batek parte hartu du. Steven Seagal. Bai, seguro? Bai. Demora. Baina hori aktorio Ariño, da. gombitzezu, Nik bazpare, seguro? Ze batzuetan zalantza sortzen da, eta pein sakantuta ja ezin da erantzuna Horregaldo, aldatu. 10 segundo, zonde horre, Nahi zen mendigan aurrera aztuek erantzuna eta taka sakatu? Amigo. Bai. Nik batzuetan laguntzen du, hau da konkiz, Hemendik eskusa bat jokatzen dut. Eta zuek etxatez kortatez Juanito. Asko zen atxeinagoak zaretzen zuek bilak, orduan? Segurnoz. Bueno, orduan gore, karateka hori, Steven Seagal. Eta musikari modun, Hondarribiko blues jaialde izan duzen? Bai. Bai, zuzen, ongi! Bai. Ondo, Gaina uskot, 30 minuto kontzertua eman eta soinu arazoak tartean utzizula. Bai? Hor zeo zer izan duzen eta gero jendearekin argazek ateatu egitena bai, baina... Esan segitu joten.
Potro beko zu junda. Bueno, erran zeitzeko. Behartu bat pare. Bueno, bito gaita bat. Bueno, a ver. Demora, Tunisiak zein bi herrialderekin egiten du muga. Tunisiak. Libia. Ta. Muitu. Venga, bixi. Bai. Zurekin hemen, lasai. Zuk pentsau, eta asmatzen badu... Tunezek zebi herrialdekin itzen daren limiti? A ver, Tunisia. Tunezek zebi herrialdekin itzen daren limiti? Leku polita, bizitatzeko. Libia fijo. ¿Con qué de dos países limita Túnez? Polita da. Vamos, zer ikusita. Ja, bueno, ez da horretaz pentsau. Pentsatu er, Libia eta bigarren herrialdea zein da. Argelia. Hor, muga egiten duna. Libia y Argelia? Irudikatu, jak, hor hartu mapa. Vale, gaur ondun, behar doz herrialde dauden, eta Voy a seguir. Eskerrik asko. Libia eta ondo zuaz, Marruecos izelek igual. Marrueko? Marrueko nun dago bekaldia? Túnez zebi herrialdekin. Marrueko nun dago? Dago bekaldia Marruekos. Afrika? Marrueko, Tunisia. Libia bai, eta besti? Claro. Argelia. Vale, eskerrik asko. Argelia igual. Bai, Libia eta Argelia. Libia eta Argelia. Seguro? Bai. Denbora. Ke? Behin esan du bakarrik euro, Bai. Ondo ibiltzea. Bider dikan, Ez lehenengoan ez gai Hori. Seguro bai, taka, sakatu. Hori. Vale, orduan Tunisiak, norekin ditu du muga? Libia eta Argelia. Libia ondo. Honekin lehen botatu Marruekos. Algeria. Txarte benaz. Argelia. Bai, ondo, Libia eta Argelia. Ordi. Taka. Bueno, a ver. Eunta laro gehi? Endo laro bai. Eunta laro gehi. Iruta hogeita hamalau. Bueno, a ver, venga, demora, zein lurraldetan jaio zen Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, benetako artista. Nun jauzen? Moni, xoxa. Venga, galdetu, Leonardo da Vinci. Nungua da, herrialdea zein da? Italia. Leonardo da Vinci nun jaixo zen? Roma, Pisa. Pisa do Venezia Pisa natzen da... dugu dien. Nola da? Ni idea. Pisa. Vinci, Toscana. Pisa izan da. Da Vinci nun jaixo zen ez, ezta? Mobila hori, Leonardo da Vinci. Mobila hori ikusi zaitut. Ni idea. Epa. Ondo miratu behar da, Googleen. Quieto, Udari. Korka. Udari, horrela, Leonardo da Vinci nun jaixo zenik? Pisa o Venezia? Gaizea, mobilakin. Bai. Venga, Patrikara zertu. Vinci. Bueno, Leonardo da Vinci. Vale. Merce. Tenetan dikindu, Leonardo da Vinci, artista. Pisa o Florencia. A ver, Rubio. La pasta. Baina bat, iria da. Iria bi izan baizik eta bat. Florencia. Bat aukeratzekotan zena bertako zenuke. Valencia igual. A ver, Niri Vinci zoztia. Bitxi, txea da. Leonardo da Vinci. Da Vinci. Vinci zoztia. Zagin, zagarran. Nean nahi Vinci zozte Vinci. Bai, seguro, zagarran. Seguro, bai. Vinci, tema. Ja, sakatu denbora, ze ja bestela ja. Bai. Behin agortuta ja, ez du balio. Horregatik, bi segundo. Sakatu dut, sakatu dut. Bueno, ordon, Leonardo da Vinci. Ze uste duze Vinci dela... Vinci zozte niri. Ba ez, Florencia! Ai, horri bilizarete. Venga, 1 euro Patrikara. Eta hala ere, zenbat euro? 160 bai. 160 euro! Politxo. Bueno, 160 euro. Bai. Baina nahi izan ezkero, izaten aldea, 160 zuretzat, 160 zuretzat. Edo, 0 zuretzat, 0 zuretzat. Hau da, bikoitzala ezerrez. Horretarako proba bat gainitu behar da. Eta proba ez da galdera, baizik eta proba bat. Denbora tarte bateaz, zer egin, zer lortu, hemen jende asko dago. Hone gaur ipini Orduan, zerbaitera armatuko handik. Hone gaur kriston embajada ipini dute. Orlostu de Rebe. Sobera asko zabalo hain arte, sobera jator. Ez, formal sabes, Formal, Ni beti formal. Venga, erabaki. Bai. Ala inigo. Kriston embajada ipini dute. Seguro. Aixi itxun. Erango gazteko. Bueno, hemen jente asko da, damen artin zuzen. Venga. Bai, ordon, bost baiet, bai? Bai. Bikoitza? Bai, venga. Jarri hola. Bost baiet, 200 euro jokoan. Ez, zundari, proba zailo kintzat, Bueno, a ver. Klasiko bat para monetan. Zuek zer mogu zabesten duzu? Txarto. Txarto, eta aldaka muitu, zetzate, markinakoen borrak, Gozeko bostenan gai. Ba ez, 12 eta 25. Beraz, 6 lagun topatu barik juzu. Sei lagun. Izan semeak, emakumeak, gutxienez 18 urte.
baina 6 koloretako kamisetekin, hau da. 6 pertsona, 6 peña, no da esateko. Zuz garrete bat adibidez, ezta? Vale. Baina, da, peña bat, kolore bat. Da, 6 peña, vale? Ordo nien baruzu, topatu, onatekarri, eta guztiok abestu eta dantzatu Macarena! Eta proba itxeko 2 minutu, ja! Venga, buitxu! Torri! Nola Macarena? Hala, tu cuerpo alegría Macarena. Diako está buena. A ver. Gorka! Zuetako batek parte hartzen aldu, Da, guztira 2 minutu. Pertsona bat diot zuen ikitik. Bat, venga. Zuen garriako batek ere parte hartzen aldu, Zango litzake lehenengoa. Eta guztia dira 6 kamiseta desberdin. Txikota bat, hemen ikusten dut su futbol, Una Ruth Julián Jensen. hauek ere bai. Que no tengo ni idea. Bueno, baina zuek peña bat zarete, Julián Jensen parte. Peña bat, zan daiteke? Peña Ruth. Bai, mitxe dator. Ba, guztia, bai, dia 6 kamiseta, desberdinak, 6ak. Eta ez hau, sobrakoa, hauek sobera gaztia dia. Hartu, kuadriako bat. Zuen, oiukatu emendik, oiukatu. Bat. Urgente. Venga, ya minutu Seguida bat. Ruth, Ya lehenengo minutu agortuta. Seguida Ruth, Julián Jensen topa parte. Al fondo. Vale. Venga, torri, venga, lehenengoa, torri. Venga. Dale, horre badire, bera, hemen badire bertze, bi. A bera, bat, bi, iru, lau, bost, segarren bat, 6, eta nun dago bertzia? Jarri denak hemen, hola, hilera batien, hola, jarri hemen, hola. Hola, xen, bat, bi, iru, lau, bost, torri. Hau, 6, eta baina nun dago bertzia? Andoni! A ver, Andoni, deitu. Andoni! Venga, azkar. Venga, baina ja, denbora hortzen ari dela. Torteko, Andoni! Venga! Nola junda ba? Joan da? Non dago ba, Andoni? Ander! Bat ikimula bosei, aspaldi alortua gaina. Porque te necesito para hacer. Esto dago hementa. Venga, Ander. Pepelu, me cago en Dios. Ander, mesedez. Dena junda. Esquirol. Jo, ulertu aldu 2 minutu tarte zuela, bakarrik, 2 minutu. Denun dago ba. Bat. Ja, no joan da. Eurovisionera do no joan da. Joan da Conchita Murcia bilado dago eso zer. Bat diot. Bat. Nun dago ba. Bera, hori Conchita. Otsu. Bat. Ara gora juteko. Eskerrik asko. Hemena dago. Bator. Starretz. Bora, konontu zuen partera. Hemen. Venga, torri. A ver, abestu, bat dita iru. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para darle alegría a cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena! Denbora! Bueno, azteko, txoi. Eskerrik asko partatzeatik. Torri bikote. A ver, torri. Bueno, a ver, artista, 6 lagun topata bartzen ditu, 6 kamiseta desberdinak, ondo. Zenbako gora zenuen proba itxeko? 2 minutu. Bazanekien orduan? Bai. Vale. Unaz niaruz, baina nire zaun edanak, nintxo egindaz. Honek topatu ditu hemen, 6. 6ak topatu ditu hemen dikan, muitu gabe. Hemen zegoelako jendia. Baina soziala da. Bueno, baina neon bartzu adiz, bi hartzen duzu parte, Bai. Korrikazu, baina berak hemen dikan ere muitzela zon. Bai. Kontua eta muitu do gaina. Bueno, 6 lagun, ondo. Abestu, bueno, ondo. Antzon txardu, minak. Baina horitzeko 2 minutu eta azkenian. Irutoita Irutoita ez! Proba ez gainditua, baina motel. Bueno, zorionak edo, parte hartzeagatik, umore aukazutelako, orduan, hemen ez duzera bazio, txalo bero bat. Eta horren, bueno, baina pasatu horri duzta. Bai, digo da. Zepena, hor kontu eskoa eta hain batean dena galtzia. Bueno, Zerrota bat pare bat hartuta gara izan dugu pizkate kontua, bale? Bega, bertzaliak bat hemen bereala. Jo, baina 2 minutu.
Bai, baina ze, junda.